Kaixo eta ongi etorri guztioi gaurko saiora. Gaurkoan bi elkarrizketa izango ditugu. Lehenengo Xabier Sandua izango dugu erremonteko saskien inguruan egindako ikerketa bati buruz hitz egiteko. Ondoren, Konart jardunaldiaren inguruan hitz egiteko, Baobab dantza taldeko Ainhoa Karrera eta Kulturik antzerki taldeko Mikel Artxanko izango ditugu. Horren aurretik, has gaitezen gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, baina 1945ean, Bigarren Mundu Gerra amaitu zen Europan. Alemaniak kapitulazioa sinatu baitzuen. Berlingo batailaren ostean, Armada Gorriko soldaduak eta partisanoak 800.000 emakume soldadu buru zituztela, Berlinen sartu ziren. Wehrmacht Alemania naziko armadak errendizioa aurkeztu zuen. Horrekin batera, nazien hegazkin bat Kontxako hondartza lurreratu zen Donostian. Bigarren Mundu Gerra bukatuta, Hitlerrek bere buruaz beste egina zuen eta Sobietarrek Berlina hartua zuten. Hegazkinean, Leon de Grel ofizial nazi belgikarra zioan iesean, beste bi piloturekin batera. Frankoren Espainiara heltzea zuen helburu, eta erregai faltagatik Donostian lurreratu ziren. Aliatuek heriotzara in absentia kondenatu arren, Espainian babesartu eta Malagan hil zen de Grel 87 urterekin. Harekin zioan pilotuetako bat errenterian kokatu omen zen urte batzuez. Austrian, aldi berean, naziek ezkutuan zuten artelan bildumarik handiena topatu zuten Austrian, gatz meategi batean. Europa osoan lapurtutako artelanak bombardaketetatik babesteko Altauseko mehatzea egokitu zuten 1943 eta 44 arteko neguan. Eta hasieran, Bienako museoek beren altxorrak gordetzeko erabili bazuten ere, Hitlerrek bere erabilera pertsonalerako konfiskatu zuen gero. Artelan horiek Linzen eraiki nahi zuten Führerraren museoan erakutsi nahi zituzten. Hainbat urteren ondoren, 73ko maiatzaren 8an, Amerikako indiarren mugimenduko ehunkakidek Wounded Knee eremuaren okupazioa amaitutzat eman zuten. 71 egunez okupatu zuten Hego Dakotako gunea. 20. mendean amerindiarrek egindako erresistentzia ekintzarik garrantzitsuena izan zen. Polizia federalarekin izandako istiluetan 2 lagun hil ziren. Azkenik, 1980ean, Mari Jose Bravo gaztea bortxatu eta hil zuen Donostian Batallon Basko Espainolek. Loyola auzoan bere bikotekide Francisco Javier Ruedarekin zegoen, leku urrun batean. Jipoitu eta 16 urteko neskatoa handik urrutiratu, bortxatu eta buruan tiro emanda hil zuten. Espainiako poliziak ez zuen gertaera ikertu, eta hurrengo egunetan istilu handiak izan ziren auzoan poliziarekin. Loyolan greba orokorra deitu zuten alderdi sindikatu eta elkarteek. Euskal Gatazkaren testuinguruan eskuin muturreko talde parapolizialek emakumeen aurkako sexu eraso ugari egin zituzten. Errepasatu dezagun aste honetako agenda. Ostiralean, bisita gidatua, bigarren zabalguneak eta etxe merkeak. Goizeko 11etan hasiko da entzierroaren monumentutik. Izena aldez aurretik eman behar da, 2 eurotan. Larun batean, murgiltze esperientzia magikoa. 3 elementu Ponpeloko zibiboxean. Eguerdiko 12etan eta arratsaldeko 5etan eta 7etan gazteleraz izango da. Eguerdiko ordu batean eta arratsaldeko 6etan eta 8etan euskaraz. Sarrera 3 eurokoa izango da. Azkenik, maiatzaren 10ean igandeko musikak. Navarra Queer Chorusek kontzertua izango du Kondestable zibiboxean, eguerdiko 12etan, sarrera librearekin. Orain, gaurko komunikabideen azalak aztertuko ditugu. Diario de Noticias egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Jurisdikzioa trabatuta dago. Epaiketak 2027 urtearen amaierarako aurre ikusita daude. Lehenengo puntuan, epaileen eskasiak eta errefortzuen erretiratzeak kolapsoa eragiten ari dira Nafarroako epaitegietan. Bigarrenean, Iruñeko abokatuen elkargoak kanpaina bat abiarazi du Justizia Ministerioari eta Botere Judizialaren Kontseilu Nagusiari irtenbideak eskatzeko. Argazki nagusian, kartelaren gai nagusia bere esperientziak direla onartzen du ilustratzaileak. Lana jaialdia ulertzeko modu oso pertsonal batetik dator, non dena denbora errealean gertatzen den. Honen titularrean, La Cuadrilla, festaren arima. Marta Garatea iruñarraren kartelak magia berriz ekarri du 2026ko Sanferminetara. Goian, horiz, gurutze gorriaren dominak gizarte konpromisoagatik. Ezkerreko berrietan, Volkswagen Nafarroak bere industria laguntzailea gutxienez beste 1500 lanpostu sortzea espero du.
Azpian, Dominguezek elkarrizketa katea ireki du medikuen eta unen zerbitzuekin. Ondoan, musika, lokilo, lehen lerroan bizitzea bete beharra da. Jarraian, Eusferak 100 udalerritan 156 plaza eskainiko ditu euskaraz. Azkenik, nork ikusten du antavirusaren arriskua txikia dela. Diario de Navarra egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Osasun zerbitzuak zentro pribatuetara jotzen ari dira mediku gabezia arintzeko. Kontratazio zerrendak ere erabiltzen ditu eta eguneko lana eskaintzen die guztiei. Irudi nagusian, Letizia Erreginak Gurutze Gorriak Iruñeko egoitzan duen espazio aktiboaren erabiltzaileak agurtu zituen. Letizia Erreginak erakundearen dominak emateko ekitaldiaren buru izan zen Iruñean eta haren lana berrikusi zuen. Honen titularrean, Erreginak Gurutze Gorriarekin eskua estutzen du. Beheko ezkerreko irudian, Marta Garatea bere posterrarekin posatzen udaletxean. San Fermin kartel bat, une txikiz betea. Goiko Berrietan, ontziko antavirusaren jatorria zabortegi bat izan zen. Ondoan, Larraintzar eskolaren 60 urteak. Azkenik, Osasunak bere anbizioa probatzen du Levanteren aurka. Berria egunkarian, aldiz, honela dio lerroburuak. Andre atzerritarrek gehiago jotzen dute erakundeetara indarkeria matxistak babesteko. Lehenengo puntuan, Nafarroan iaz etorkinek jarri zituzten salaketen 148. Bigarrenean, egiturazko arrazoiak aipatu dituzte adituek. Argazki nagusian, Amurrioko lantegian ia 900 langile daude, eta 234 baino ez zuten partu hartu atzoko bileran. 232 eskatu zuten lanuztea bertan behera uzteko, baina gehiengo sindikalak ez du aintzat hartu. Irudian, langile batzuk ertzainek babestuta, bilerara sartzen, protesta artean, alfombra gorria jarri zieten, protesta ironiko gisa. Honen titularrean, tubos reunidos, greba amaitzaren alde egin dute langileen laurdenek. Tarteko berrietan, Binegard favorito argia dela hasiko da gaur Italiako giroa, Bulgarian. Bestetik, Euskal Herriko 10 film ikusgai gaur, Fant jaialdian. Beko ezkerreko irudian, Euskal Herritik mundura torneoaren aurkezpena, atzo Idiazabalen. Euskal selekzioa motorrak berotzen. Goiko Berrian, iragan hurbila eta belaunaldien arteko talka landu ditu Juan Luis Zabalak Agerre nobelan. Gara egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. 125 bozkatu du Tubos Reunidoseko greba amaitzeko, lakuaren eta enpresaren presiopean. Langileen 125 sustatutako batzarrak, gehiengo sindikalaren babesik gabe atzo bozkatu zuen greba amaitzearen alde. Argazki nagusian, une txikiak eta komunitatea, San Ferminen funtsa. 5. fasea gaindituta, aurtengo San Fermin jaialdiko kartela eskuragarri dago. Parte hartze errekorrarekin, Marta Garatea artista iruindarraren eta jaiarekiko sutsua denaren proposamena herri bozketa bidez aukeratu zen. Ezkerreko Berrian, jauregiaren ikerketan oztopoak salatzen dituzte. Behan, lakuak espazio propioa nahi du 2028tik aurrera Veneziako bienalean. Bestetik, Binegardek hirukoitza irabazi nahi du bere lehen giroan. Euskal Herria irratiari dagokionez, honela diote berriek. Julen Gabiria, inoiz baino beharrezkoagoa da Palestinaz hitz egiten jarraitzea. Julen Gabiria itzultzaileak euskarara ekarri ditu azkeneko urteotan Joesako kazetari eta komikigile estatu batuarraren lanak. Gerra Gazan, Gazako oinoarrak eta Palestina. Biurdana institutuak urtero antolatzen duen Euskal Liburuaren irakurketa publikoaren edizio berrian azken hau aukeratu du mintzagai. Eskuineko Berrietan, Goian, Ainhoa González. Txistua musika eskolatik kalera atera behar dugu. Ainhoa González Iruñeko udal txistulari bandaren lehenengo emakumea da. Apirilean jo zuen lehen aldiz 86 urteko ibilbidea duen erakundean. Behan, Ilarra, udaberriko izarra. Lapiko artean ibili dira Julen Urtasun sukaldariarekin. Gaurko atalean, Ilarrak izan dituzte izpide eta Zangozako sustrai barazkiak ezagutu dituzte. Behar duzun guztirako, aseguru bat dago. Nire auto elektrikorako? Jakina, eta nire bizikletarako, Eta nire patineterako? Eta autonoma banaiz eta bajamoa nago? arazorik gabe. Badago zerbait nire maskotarentzat. Noski, Bidaian goaz. horretarako ere bai, eta behar duzun guztirako. Guztirako?
Benetan? Bai eta bai. Informazio gehiago aseguruak.laboralkutxa.eu zen. Bada beste modu bat. Kaixo eta ongi etorri gurera, Xabi, zer moduz? Kaixo, ongi. Gaurkoan, hor ikusten ari nahi zemendikan, erremonteko saskien inguruan hitz egingo dugu, ikerketa bat egin duzue. Hitza emango dizut, hobeto azaltzeko. Nor zera, zer egiten duzu eta, zer da gaur kontatuko diguzuna? Bueno, ni Nafarroako Unibertsitate Publikoko ikertzailea eta irakaslea naiz. Eta ere, erremonte edo pilota modalitate honetako afizionatu amorratua. Naiz ez, orduan, unibertsitatetik duela denbora bat hasi ginen proiektu txiki batekin eta nahi genuena, edo lortu nahi genuena, bazen saski hauek berritzea. Ez orain arte artisauez egindako artisauak egin duten saski bat izan da, erraminta bat izan da. Orduan unibertsitatetik behatzen ari gainera da saskiak metodo efizienteagoen bitartez lortzea. Nola bururatu zitzaizuen saskiak aldatu behar zirela, ez? Nori bururatu zitzaizuen, ostras, eta zergatik ez dugu aldatzen saskiak egiteko modua? Bueno, gaur egun erremontean badago material falta handia, ez? Beraz, arazo larri bat dago, ze gazteria ezin da kirol honetan hasi. Beraz, unibertsitatetik, ni beste kide batzuekin buratu zitzaigun, zergatik ez hemen mini proiektutxo bat ateratzea eta saskiak modu azkarrago eta ekonomiko batean ateratzea, hori bai beti artisautza mantentzen. Produkzioa efizienteago izateaz gain beste zerbait aldatzen da? Bueno, ideia baietz. Ideia da, behin proiektuan sartzen garenean, aldatzea bai produkzioa, bai fabrikazio metodola, azkarrago eta ekonomikoago izateko, eta baita ere materialak aldatzea. Horren arte, saskiak egin dira batez ere egurrez, eta bide bat bada egur hori aldatzea gaur egun dauden material konposatuetatik. Eta zer lortuko zenukete horren bitartez? Bueno, horren bitartez lortuko genukeena izan zen saskiaren propietate mekanikoak hobetzea. Adibidez, pilotariak saskiari pilotakada bat ematen dionean, saskia segundutan hautsi alda. Eta igual artisauari 40 ordu kostatu zaion lana, 2 segundutan pilotara joan alda. Orduan, nahi duguna bada, pilotaren talka horiek hobe jasatea edo baita ere, adibidez, bilatzen da, nolaituko modu batean, saskia izateko rigidoagoa, ez? Orduan, material berri hau esartuz gero, propietate horiek hobetzea. Ez dago aipatu, baina, erremonta ezagutzen ez duenarentzat, zein da saskiaren funtzioa? Saskiaren funtzioa, hemen daude pilotaren modalitate desberdinak, haude adibidez guantelasoan, baztanen eta malarrekan praktikatzen dena, badugu joko garbi, badugu zesta punta, eta erremontean zer nolako efektua egin behar du pilota. Pilotariak saiatu behar du pilota eskuaren zonaldetik pilotea sartzea, eta orduan pilota berez jarraituko du saskiaren ibilbide guztia. Orduan aterako da puntatik abiadura handiago batera. Orduan, batez ere hori lortzen da, efektua da guante lasoaren parekoa, baina kasu honetan saskia luzeagoa da, eta beraz lortuko dugu pilota azkarrago ateratzea eta ibilbide edo distantzia handietako bat mugitzea. Imaginatzen da, zuk hau badakizula horregatik galdetzen dizut, tradizionalki nola egiten dira saski horiek? Bueno, tradizionalki gaur egun egiten dena bada hasi uzteetik, ez? Kanpoan ikusten dugu uztai honetatik. Orduan, uztai hau bai egia da nahiko berritua dagoela.
Hau da, gaur egun ez da egurrez egiten, baizik eta egiten da zuntz sintetiko baten bitartez deitzen dela fibra de vidrio, ez gazteleraz. Orduan, uztai hau lotzen dugun tako izeneko egurrezko zati honetara. Hori da izanen zen lehenengo pausoa. Gero, bigarren pausoa izanen zen hemen erdian dauden kostia guztiak egitea. Osotara daudela 7. Behin hori eginda eta aldeko kostiak eginda, daudela 3 eta 3, ezker eta eskuineko zonaldeetan, nahi duguna izanen zen kostila horiek lotzea uztailara. Eta hori, enpaje edo minbrado baten bitartez lortuko zen. Tradizionalki, minbrado hori egiten zen minbrez edo junkoz, baina gaur egun polimero bat erabiltzen da, deitzen dena polipropileno. Modu horretan, lotzen ditugu uztailara kostia desberdinak eta bakarrik faltako zitzaigun eskularrua, larruz egindako eskularrua, saskira jostea. Eta izan genuke gure saskia. Zuek proposatzen duzuen berrikuntzekin, tradizionalki egiten den modu horretatik zer aldatzen da? Bueno, gu bi prototipo bezala proposatzen ditugu. Alde batetik, aurrentzat zuzendua egon zen prototipoa, eta prototipoai horiek egin ziren adibidez fabrikazio aditibaren bitartez. Adibidez, egin dugu probatxo bat, saski bat fabrikatzera fibrokarbono izeneko materialarekin, eta horrekin lortuko dugu propietate mekanikoak hobetzea, pisua murriztea eta bar. Baina, profesionalen aldetikan nik uste zailagoa dela, saski berri hauek sartzea. Orduan, lortu nahi duguna bada kombinatzea bai ikerkuntza hau eta bai artisautza. Orduan, kasu horretan, adatu beharko ditugu material zehatzak. Ez saski osoa, baizik eta uztaila edo kostiak modu desberdin batean garatzera. Berrikuntza honek nolabait adierazten du metaforikoki horrelako arlo tradizional batean berrikuntzak behar direla? Bai, nik uste baietz. Niri asko gustatzen zait artisautza eta errespetatzen duan arlo bat da, baina baita egia da ere jende orokorrean ez duela denbora askorik saski bat egiteko. Esan dizudan moduan, artisauari kostatu zaio saski bat egitea 40 ordu edo. Orduan, artisaua bakarrik saskiak egiten baditu eta soldata baldin badu hau egiteko, bikain, baino errealitatea ez da hori. Errealitatea da gaur egun dauden saskiak behin lana dutela eta behin denbora librean gauza hauek egin behar dituztela. Orduan, nik uste biak kombinatu behar ditugula, bai artisautza mantentzeko eta baita ere erremontea mantentzeko saskiak egiteko. Galdetu nahi nizun, erremontean jokatzen dutenek, profesionalek ezakit probatu duten, baina zerbait esan dute honen inguruan? Momentuz ez dute probatu, erremontean proiektu honetan oraindik ez dugu egin azkenengo prototipoa baina bai egin zela duela urte batzu zestapunta modalitatearekin saski bat gure unibertsitatean. Eta egin zen saskia eta profesionalak probatu zuten, eta egia da, ez zitzaiela asko gustatu. Gure ikerkuntzan lortzen genuen ergonomia hobetzea, propietate mekanikoak hobetzea, baina egia da profesionalak ez daudela ohitua saski horiek manejatzera. Orduan, zuk hartzen baduzu profesional bat 20 urte eman dituela saski horiekin jolasten, oso zaila da saski berri bat sartzea. Horrexegatik, komentatu lehenago, hoberena izanen zela txikitatik prototipo berritu bat sartzea eta gutxinaka profesionaletara iristea. Zuk probatu duzu zesta berritua? Nik ez du probatu, baina probatuko nuke nik emanen nioke aukera bat. Nik uste dut hasieran normala dela sentsazioa, euskal sentsazioa
txarra izatea edo Bai, pilotari noski. gaizki ematea, baina etorkizunean nik uste dut saskiak, edo nahi ditugun saskiak lortzea eta modu ekonomiko batean hori lortzea, asko gairazeko nukela ez, honekin. Hasi zinatenean ikerketarekin, eta orain lortu duzuen emaitza, berdina dira, edo bidean aldaketak egon dira, zerbait galdu da, zerbait irabazi da? Bidean aldaketa egon dira, ze, karo, gu hasi ginen ikerketa bakarrik erremonte modalitatearekin, eta ikerketa aurrera joan ahala, ikusi ditugu modalitate ezberdinan egin dituzten aldaketak. Ez, orduan, honek lagundu gaitu pauso batzuk edo beste pauso batzuk segitzera. Ez, nik uste gauza garrantzitsu bat dela beste modalitatean edo baita ere beste kirol batzuetan eman diren pausoak erremontera aplikatzeko saski bat fabrikatu baino lehen. Nola egiten da zerbait teorikoa, ez, ikerketa bat, ideia bat eduki dugu, eta nola iristen da ideia teoriko bat horrela ikerketatik zerbait materialera, zerbait praktikora, eta espero dugu momenturen batean errealitatera? Begira, proiektua planteatzakoan egin genuen nola laneko plan bide bat, ez? Orduan, lehenik eta behin ze egiten dugu, lehenik eta behin behar duguna bada artisauen jakonduria hori, ez? Artisauekin biltzea, haiei galdetzea, ze ezaugarri behar dituzten saskiak haiekin ongi jolasteko, ez? Bai artisauekin eta baita ere profesionalekin. Hori behin eginda, hori ja egin dugula, hurrengo pausoa izanen zen saskiaren geometria digitalizatzea. Hau da, erremontearen saskia ez dago estandarizatu, ez? Morfologia edo itxura hau tradizionalki egiten dira altzairuzko uztaile batzuekin. Orduan, unibertsitatean egin duguna, erremonteko saski bat hartu, digitalizatu, eskaner baten bitartez, eta behin itxura hori edo geometria hori programa batean izan da, hurrengo pausoan izan zen ordenagailuz probak egitea. Adibidez, lehenago komentatu dugun talkazko pilota saskian talka egitearen proba, baita ere simulatu nola pilota sartuko zen saskian eta nola aterako zen, eta behin hori ikusita, hor aplikatuko genituzke materialak, eta behin materialak aplikatu da, ikusiko genuke zein izan zen fabrikazio metodo efizienteena. Ez dakit ikertzaile bezala, baina ikertzaile izan gabe dirudi laberinto bat. Prozesu guzti horretan ze erronka aurkitu dituzu, zeintzuk izan dira zailtasunak edo? Zailtasunak izan dira batez ere materiala aurkitzea. Materiala eta fabrikazio prozesu horiek bat egitea. Igual, gu ikertzaile bezala, beti aukeratzen ditugun materialak beti dira fibra sintetikoa. Fibra sintetikoak dira, komentatu duguna, fibra de vidrio, fibra de carbono, Kevlar ere, antibalak, txaleko antibalak egiten diren material horiek. Orduan, materiala aukeratzea nahiko erraza da, baina material hori fabrikazio prozesua eramatera ez hain erraza. Egia da, egin dugula saskitxo bat, ez tamaina benetakoa, baizik eta murriztuagoa, eta egin dugu fibra karbonoz. Zin da arazoa. Arazoa da, normalean, fibra karbono egiteko fibrak behar ditugula, eta fibrak saski osoa gartzen ditu. Eta kasu honetan, fabrikazio aditiboaren bitartez ezin dugu hori lortu. Orduan, fabrikatu genuen, baina nahi ez genituen propietateekin. Claro, hori galdetu barri izun. Materiala, zuek aldez aurretik bazenekiten zein erabili nahi zenuten, edo ikusi zenuten zer egin nahi zenuten eta horretarako materiala bilatu? Hori da, zaila ze hasieran ikusten dugula pixka ze materialez egitea nahi dugun, eta material horiekin egiten ditugu ordenagailuzko probak, eta pentsatu dugu fabrikazio prozesua, baina komentatu bezala fabrikazio eta material prozesu horretan bada zirkula bezalakoa. Behin materiala
aukeratzen duzunean, aukeratzen duzu fabrikazio prozesua, ikusten duzu fabrikazio prozesua eginda, ez dituzuela lortzen nahi dituzun propietate mekanikoak, eta berriz ere atzerantz bueltatzen zara, probak egitera, eta berriz ere konfigurazio berria pentsatuko duzu. Hasieran komentatu dugu, kirolarientzat horrelako aldaketak ez direla erosoak, baina gainera horrelako tradiziozko kirol batean erresa da kirolariez gain aldaketa hauek sartzea, hainbesteko tradizioa aukita eta hain Euskal Herriaren kulturaren irudia eta ezakitzer, zaila da hor aldaketak sartzea? Nik uste zaila dela, bai, adibide onena bada zestapuntarekin gertatzen ari dena, zestapunta Euskal Herrian orain kriston golakada egin du, ze estatu batuetan zegoen frontoi famatuen bat, beraka bat jasan zuen, orduan pirinotani onenetatkoak ona bueltatu ziren. Orduan hor, bai, proiektu desberdinak garatu zirela, saski berriak lortzeko propietate berrituekin, baina proiektu horiek ez zuten saski berri hori praktika eramatera. Eta modalitate horretan, oraindik gaztainondoa erabiltzen da uztailak eta kostiak egiteko. Bai, egin zela txapelketa bat, deitzen zela Bullet Series, eta txapelketa horretan saskia fibra sintetikoaz egina zegoen. Baina, hala ere, igual pilota azkarragoa ateratzen bazen ere, ergonomia hobea baldin bazen ere, ez zen aurrera bota, ez. Bata ere, alde ona da, ez, nik uste artisaua noski respetatu behar dugula, ez. Orduan, gu proiektuarekin lortu nahi dugula biak kombinatzea, ez? Bai artisautza, bai prozesu hori mantentzen eta materiala mantentzen, baita ere fabrikazio prozesua efizientzia eta ekonomikoa ateratzeko. Aipatzen zenuen egoera horretan, nork erabakitzen du zesta berriak erabiltzen diren edo ez diren erabiltzen azkenean? Nola erabakitzen da hori? Bueno, egia esan da, nik uste dut ez dagoela, mintzak ez dakit dagoen lege zehatzen bat kirol honetarako, ze batez ere, saski bakoitza, artisau bat egiten baldin badu, itxura nahiko parekoa izan dute, baina ez dira berdinak izanen, pisua aldatuko da, eta pilotarien arabera igual aldaketan bat eginen dituzte. Baina nik uste, alde horretatik, igual zerbait pentsatu beharko genukela. Igual, esan dugun bezala, behin saskiaren itxura, saskiaren geometria digitalizatzen dugula, morfologia edo itxura hori estandarizatzea eta aplikatzea saski guztiei, pilotari guztiak baldintza berdinetan jokatzeko. Ikusi ahal izango dugu erremonteko saski berria frontoietan? Bueno, espero baietz, baina egia da, oraindik asko gelditzen dela. Nik planteatzen duan objektiboa orain izanen da txikiak edo gazteria jokatzea saski berritu hauekin, eta profesionalak saski igual ematea saski tradizionalak, baina berrinkuntza baten bat ere sartzea saski horiek gehiago irauteko. Orain aipatzen dituzela gazteak eta umeak, eta zer moduz dago erremontearen egoera gaur egun? Bueno, egia esan da ez da beraien momentu horik onena, komentatu lehenago zestapuntaren egoera gora egin duela, esku-pilotaren egoera gora egin duela, baina erremontea oraindik ez du gorakada hori jasan, ez. Dagoen arazo nagusienetako bat, bada materiala, ez. Badago jendea sartu nahi dela, baina ez duela material nahikorik kirol hau praktikatzeko. Orduan, ni animatuko nuke jendea, animatzera, erremonte eskoletara joatea eta kirol probatzera. Pena bat izan zen, kirol gure kulturan barnatua dagoen kirol hau desagertzea. Zuen ikerketak hain zuzen ere, arazo horri konponbide bat ematen dio, ezta? Material falta hori desagertuko litzake. Hori da, guk sustatu nahi dugun arazonetako bat, ez?
kontua da hori gazteriari materiala ematea, kirolan sartzea, eta behin profesionalak direnean, hori bai hor artisaudatza edo artisauen bitartez egiten den saski hori ematea haiei. Ikerketa honetan, hurrengo pausoa zein da? Ikerketa hauetan, oraindik gaude material fabrikazio prozesuaren puntu horretan, baina behin saskia lortuta, behin prototipo bat izan da, hurrengo pausoa izan zen erremonte eskolekin hitz egitea eta saiatzea haiek saski mota hauek probatzea gazterian. Baduzu beste ikerketaren bat buruan edo etorkizunean landu nahiko zenukeena? Gai honi buruz? Bueno, erremontea edo... Bai, badugu ere beste proiektu bat buruan, ez dagoela aplikatua bakarrik erremontea, baizik eta beste pilotaren modalitate ezberdinetan, ze badakigu urte hauetan, hilabete hauetan, Iruña izan nahi dela pilotaren munduko kapitala, orduan pentsatzen gara proiektu batean non aplikatu hemen jarraitzen ari dugun prozesua, baina erremontarekin jokatzen diren beste modalitateetara. Adibidez, palara, sarera, eta bar. Orduan, ondo legoke, gutxienez, erramenta desberdinen geometriak digitalizatzea, datu base batean eukitzeko, eta geometria hauek bintzat ez galtzeko. Pare bat galdera botak izizu bukatzeko, Xabi, eta listo. Zergatik da garrantzitsua zuek egin duzuen bezala, zientzia eta kirola uztartzea? Nik uste garrantzitsua dela, bai kirol, bai kulturalen aldetikan. Esan duan bezala, remontea, euskal pilota, gure kulturan oso barnatuan dagoen kontua da. Beraz, garrantzitsua da, ze alde batetikan material desberdinak probatu alditugu kirol honetarako eta material berriak lortu, orokorrean, beraz, ikerkuntzaren aldetikan aurrera bota dugu, eta beste aldetikan baita ere kirola bultzatu. Jendea animatu kirol hau praktikatzea, jendea animatu baita ere frontoira joatea kirol hau ikustea, eta beti saiatzen espektakulu hoberen lantiko bat lortzea. Zer esan nahi duzuretzat ikerketa honek egin duen bidea? Iritsi den lekura oraingoz behintzat? Bueno, egia da, oraindik ez garela iritsi genuen lekura, baina ni nahiko optimista naiz, nik uste dut pauso gehiago behar ditugula, proiektu guztietan bezala finantzazioa behar dugula, baina nik uste dut etorkizun batean hori izanen dugula, jendea gurekin lan egiten izanen dugula, eta nahi dugun helburuak lortu ditugula. Seguro ikusiko ditugula frontoietan. Mi esker Xabi etortzeagatik, ez dakit bukatu baino lehen beste zerbait aipatu nahiko zenukeen? Bueno, hemendik animatu jendea kirol hauek ikustera joatea, bai txapelketetan, edo baita ere kirol hauek eskoletara praktikatzea. Bakit tipikoena da izanen da jendea futboleran edo kirol hauetan aritza, baina animatu nahi diet soikan egun bat edo pare bat egun praktikatzea eta ikusteko hemen sortu den kirol bat nolakoa den. Mi esker Xabi etortzeagatik, zorte hon prozesu guztiarekin, aldaketak ikusten ditugun frontoian eta hurrengora arte. Mi esker zuei. Behar duzun guztirako aseguru bat dago. Nire autoelektrikorako? Jakina, eta nire bizikletarako, Eta nire patineterako? Eta autonoma banaiz eta bajamoanago? arazorik gabe. Badago zerbait nire maskotarentzat. Noski? Bidaian goaz. Horretarako ere bai, eta behar duzun guztirako. Guztirako? Benetan? Bai eta bai. Informazio gehiago aseguruak.laboralkutxa.eu zen. Bada beste modu bat. Gaur, ostirala, goizean giro eguzkitsua eta arratsaldean ezegonkortasun lerro batek trumoi zaparrada batzuk utziko ditu. Hego edo hego-ekialdeko haizea ibiliko da eta temperatura maksimoak apur bat igoko dira.
batez ere Kantauri isurialdean. Barnealdeko behe-lainoak desegin ostean, goiza eguzkitsua izango da ia lurralde osoan. Arratsaldean berriz, hegoaldetik iparraldera mugituko den ezegonkortasun lerro batek zaparrada batzuk utziko ditu eta ekaitzak ere jo dezake. Ekaitzekin haizea asko zakartuko da eta baliteke tamaina txikiko txingorra egitea. Alabaina, zaparrada horiek azkar samar igaroko dira, eta arratsalde gauean ostarte zabalak agertuko dira berriro. Larun batean, hego-ekialdeko haizearekin jarraituko dugu. Mendialdeetan nabarmenduko da bereziki eta temperatura maksimoak 18 eta 24 gradu artekoak izango dira. Zeruan, aurreko egunetan baino hodei gehiago agertuko dira goizean. Oro har, erdi mailako hodeiak eta goi hodeiak izango dira, eta baliteke euri zarrasta txikiren bat egitea, batez ere barnealdean. Arratsaldean berriz, hodei geruza trinkoagoa izango da, eta ez da baztertzen zaparrada bakan batzuk egitea, batez ere Nafarroan. Goizean goiz behe-lainoa sortu liteke Ebro ibarrean. Kaixo eta ongi etorri gurera, Ainhoa eta Mikel, zer moduz? Oso gustora. Gutxitan erantzuten dute hainbeste entusiasmoarekin, ez? Esan beharra dago. Gaurkoan, proiektu nire iritziz nahiko berezia aurkeztera zatozte, beraz hitza emango dizuet. Badakit bakoitza leku batetik datorrela, orduan azalduko dezu askoz ni baino askoz hobeto, nondi zatozten, eta zer aurkeztera zatozten, beraz galdetuko dizuet, zer da Konart, eta hemendik aurrera zuek azaldu nahi duzuena. Bueno, lehenik eta behin, Mikel Artxanko, Kulturixetik eta Ainhoa Karrenegeltz, Baobab dantzatik, ere gure musikaguneko Inigo eta Miguel errepresentatutu da bait esateko, edo hitz hartuta. Konart, zer den Konart? Bada, momentu honetan, bada desio potente bat, bai? Teknikoki, jardunaldi eder batzuk duten izen zoragarri bat da. Konart bada Nafarroako arte komunitarioen jaialdi bat edo jardunaldi bat, bai? Gero teknikoki ez dena, antzerki komunitarioa, dantza komunitarioa eta musika komunitarioen artean Nafarroan esku emate bat, ez? Moduan, elkarrateratze bat, elkarrekin arte komunitarioekin bide bat egin nahi dugun batzuk elkartu gara eta Konart izenarekin hasi gara. Momentuz jardunaldi batzuekin. Ados? Gutxi gora bera ez. Leheno entzunet zerbait hasi baino elkarrizketa, nondik sortu da ideia? Zein izan zen lehenengo hazia? Nondik dator edo? Bueno, Ainhoa esan duen bezala, hiru elkarte gara, eta hiru elkarteak elkarrekin lan egin baino lehenago elkar ezagutzen ginen, elkar ikusten ginen kaletatik eta baita kulturaretoetan eta harremana oso ona geneukan eta hasi ginen orain dela 2 urte, zurekin adibidez gure jaialdi batean parte hartu zenuten, aldi batean baino gehiago, eta musikagunerekin, elkar lanean geuden egitasmo desberdinetan. Hori izan zen pixka bat behar bada putzua, ez? Edo hau egiteko arrazoi garrantzitsua. Elkarlan hori eta harreman hori oso ona geneukala. Eta horren ondoren, Baobaben ideia izan zen, Ainhoa eta Maria, proposatu zigutela hiru elkartei hau sortzea. Bai, Innova programan geunden hirurok eta ikusten genuen bai hiru arte ezberdinetatik hasita, baina gauza bera nahi genuela, bide antzekoak egiten ari ginela, komunitario bidetik. Orduan, esan genuen, eske hau, proposatzea bai, proposatu alda, baina berez datorren zerbait zela sentitzen genuen. Orduan, komentatu genien, zer moduz elkartzen magara, zer moduz zerbait elkarrekin egiten badugu. Pixka Nafarroan ez da handia eta denak ezagutu aldugu elkar, baina gauza hauek ez dira iaia ezagutzen. Garrantzitsuak diren
bide hauek ez dira ezagutzen hainbeste. Bai dantza, bai antzerkia, bai musika, baina komunitario abizen garrantzitsu eta potente horrekin ez dira hainbeste ezagutzen. Orduan, elkarrekin indar gehiago egiten denez, horrela erabaki genuen, elkarrekin hastea. Abizen horri buruz hitz egin da, komunitarioa, arte komunitarioa. Zer adierazi nahi duzu edo, zer esan nahi duzuentzako arte komunitarioak? Bueno, behar bada erreza da azaltzeko astea esaten edo desberdintasuna, ez? Artea bakarrik edo sorkuntza hitz egiten dugunean, adibidez, antzerkian edo musikan edo dantzan edo zein edo arte plastikoan, sorkuntza izan daiteke individuala, edo izan daiteke talde batekoa, baino zuzendari bat egotea, hori da arruntena, ez da? Adibidez, antzerki munduan, gu gehien lan egiten dugun mundu honetan, oso normalean gertatzen dena da, zuzendari bat dagoela, eta gidoi bat idazten du, Eta komunitarioa zer da? Guztiz desberdina. Komunitarioa da denon artean, talde baten artean, eta prozesu batean denok astea egoera berdinean, beti edo normalean, orokorrean dinamizatzaile bat dago, baina bere papera da dinamizatzea, ez da sortzea eta esatea zer egin behar den. Orduan, taldearen bitartez, joaten da sortzen, ez? Sortzen da, gaia, sortzen da, eta normalean oso garrantzitsua, izango nuke beti, oso garrantzitsua da hasieran sortzea ziurtasun espazio bat, konfidantza talde bat, espazio bat, eta normalean guk egiten duguna, eta nik uste dut hiruak, eta oso orokorra da komunitario artean, egiten dena da pertsona oso desberdinen arteko sorkuntza. Adibidez, gure kasuan gulan egiten dugu asko gazte etorkinekin. Eta, egiten dugu orokorrean gazte guztiekin, adibidez, Iruñako gazte guztiekin, baino bai bereziki saiatzen garela etorkinei gonbidapen berezia egiten. Orduan, sortzen dira talde oso desberdinak, pertsona oso desberdinak, eta orduan konfidantza bat lortu behar dugu. Eta hori nola egiten da, asko jokuarekin, arte eskenikoen bitartez berdin du, dantza, musika, antzerkia, audiovisualak ere, jokuak egin taldea geroz eta ziurtasun handiago lortzen eta konfidantza. Eta horren ondoren pixka bat, ez? Bai, azten da prozesu bat. Honekin oso lotuta dago demokrazia kulturala, ez? Azken finean, xaurgarritasun egoeran baldin bazaude, zentzu askotan, ezin duzu kulturara, ezin zara espazio zehatz batzuetan sartu. Antzerki bat ikustera, dena delakoa ikustera, kultura dena, ez? Ez bada kaletan edo. Orduan, komunitarioa bizen horrek ere ematen dio indarra asko hori, kultura denona eta denontzat den puntu horretan, ez? Hori pixka bat hausnartzen da, erdian jartzen da eta borrokatzen da horregatik. Aldarri hori dago, oso argi. Gai honetan gehiago sakondu baino lehen, galdetu behar nizuen, ea zer ikusiko duen bertaratzen denak, Konarteko bigarren jardunaldi hauetara? Bueno, ikusiko du, kasu honetan hiru taldek bizi duten hori ikasturte osoan zehar, hori ikusiko dute. Egia da, goizean, hau izango da maiatzaren 16an, larunbatarekin, goizean izanen da, Zibikan espazioan, Innova espazioan, egonen da solasaldi eta mahai inguru oso interesgarri batzuk, 3 arte komunitarioetan erreferentzi diren pertsona ezberdinekin. Solasaldi eta mahai ingurua, amaiketako bat egongo da, Nafarroan gaudelako eta garrantzitsua delako ere bai. Sorpresaren bat ere egonen da, ezin dugu gehiago esan. Eta bazkalostean, Pompelo espazioan, hor eszena momentua iritsiko da. Hau da, eszenatokian 3 obra edo sorkuntza obra hauek tabularatuko ditugu, ez nolabait. Zer izan dezake ikuskizun honek, desberdina beste dozen ikuskizunetatik? Herriak egiten duela. Herriak egiten du. Herriak
hitz egiten du, herriak adierazten du, behar duena, desio duena, oso laugarren norma hori desagertzen da. Ez dago laugarren norma hori, baina hasieratik gainera. Eta nik uste dut badela magia hori, eserita dagoena ikusten duelako bere burua gutariko dozeinetan. Azken finean ez dago elitismorik, ez dago ezer, baina badago oso potentean zerbait, eta da egia. Badago oso pisu nabarmena duen egi bat, prozesu baten emaitza izango da, orduan horrek esan nahi du taula gainean dauden pertsonak binkulo bide polita egin dutela, ziurrenik horrek ukitzen du, barruak ukitzen ditu, eta egiak beti ere pasatzen zaitu ez, atzetik aurrera eta alde batetik bestera. Horrela izan aldugu labur bilduz, ze hor badaude historia pila bat kontatu aldirenak, pila bat, pertsonalak, gauza pila, luzatuko ginake pila bat, baina gutxi gora bera hori da. Eta garrantzitsua dena jardunaldia baino lehenago, gaurtik hasita, egongo dira tailerrak. Doainik izango diren tailerrak eta mundu guztia bertaratzea gonbidatzen ditugun tailerrak, ez? Nolabait esateko. Ez dakit orain esango dugun edo informazioa emango dugun. Baldin badezue luzatu orain eta gero berriro nahi baldin badezue. Venga, bani hasiko naiz. Gaur bertan, arratsaldeko 4etan, hasiko da Kulturix taldearen tailerra, Maialen Diaz, dinamizatzailea, eta Kalatea taldearekin, bai, eskerrik asko. Eta izango da gaur arratsaldez eta bihar egun osoa. Orduan, gaur arratsaldez izango da Zibikanen ere, eta bihar Kondestable aretoan. Orduan, zer ikusi dezakegu edo zer ikusi dezake apuntatzen dena, eta gainera animatzen dugu, eta oraindikan irekia dago, denbora gutxi falta da, baina oraindikan lekua dago. Gehien bat, kasu honetan, arte eskenikoen bidez, nola landu daiteken komunitario prozesu bat. Gaur bereziki, Maialen gehien bat eta Kalatea kontatuko dute, beraiek nola lan egiten duten talde batekin, eta nola, lehenengo modula izango izateke, nola hasten dira lan egiten, ez? Hor, lehen esan dugun bezala, oso garrantzitsua da, jokua, ziurtasun taldea, konfidantza, binkuloak sortzea, eta nola hasi arte eskenikoak sartzen talde batean zerbait lan egiteko. Bigarren modula izango litzateke gai bat hartuta, nola gai horren inguruan nola lan egin daiteken arte eskenikoen bitartez. Eta hirugarren modulua izango litzateke taldea sortzea, denbora gutxi batean, baina sortuko dute zerbait. Sortuko dute obra txiki bat. Eta hori da izango litzateke lehenengo tailerra. Gero bigarrena? Bigarrena, dantza espazioan izango da, Rosadiako auzoan. Bertara etorriko da Maricruz Plantxuelo, badela dantza komunitarioan, bai antzerkian, bai dantza munduan, titerekin, pila bat lan egiten ari den eta lan egin duen emakume oso interesgarri bat. Berak eskainiko ditu, bai ostegunean 14an, bai ostiralean 15ean, arratsaldez 3 orduko bi tailer, formakuntza jarrai bat, doakoa, irekia, super irekia, eta horren emaitza ere, Ponpelon ikusiko dugu 16an eszenatokian. Eta gero badaude musikaguneko musitarias, kasu honetan Iñigok eta Miguelek gonbidatu dute musitarias, Kataluniatik datozenak, badira Laia Serra eta Noemi Rubio, badira, beraiek egingo dute 2 orduko tailerra, 15ean, ostiralean, 5:00 7:00. Berdin, super irekia, musika denok egin aldugu ere, eta hortxe, labur bilduta. Ulertzen denagatik, imaginatzen, tailer hauek eta baita larunbateko jardunaldia intensoak izango direla. Hain denbora txikian informazio asko, lan asko, ez imaginatzen dut egongo dela energia asko. Energi pila bat, gu badaramagu ez da, kristona da. Osea, bada txute potente bat. Eta gustatuko litzaiguke denborarekin
pixka zabaltzea, ez geratzea jardunaldi batzuetan, baizik eta gauza gehiago egitean gure Nafarro maitean, ez? Nolabait, eske bada, pixkat akzio hori hartzeko komunitarioa, ez? Gero eta gehiago, bai. Bai, adibidez, guzti honetan, prozesu guztietan oso garrantzitsua da emozioak. Orduan, normalean, parte hartzen dugun jendea, oso irekia gaude, parte hartzeko, eta hor beti emozioak oso irekiak daude, lehen esan dugu, binkuluak sortzea, konfidantza, eta hau berehala sortzen da, jokua eta disfrutatzea. Eta horren bitartez, zuk esan duzuna, energia pilo eta energia gainera oso positiboa eta oso emankorra. Orduan, seguru nago gauza oso politika aterako direla. Bai, eta hori apurtzea, musika jotzeko musikaria izan beharra daukat? Dantza egiteko dantzari izan behar, zer da dantzari izatea, musikari izatea, bai, formakuntza jakina badago, eta handia eta luzea, baina ez da behar dantza egiteko, musika egiteko, antzerkia egiteko, ez da behar aldez aurretik kriston formakuntza izatea, kasu honetan, Arte komunitarioak erronkak baditu edo zailtasunak? Galdera oso interesgarria. Bai, bizitza berak dituen moduan. Bai. Bai, errealitatea, egunerokotasuna hor ikusten da, hiru kasuetan, atea beti komunitarioa den heinean, ateak irekiak daude, denbora guztian. Hau da, elenkoa edo mugimenduan dago, ez da ixten, ez da limitatzen, honek esan nahi du, egunero daudela erronkak eta egunero egon aldirela zailtasunak. Baina beti ere, behintzat orain arte nik sentitu izan dudana, pertsonalki, onurak ekarri dituen zailtasunak. Horrela hartzen, baldin eta horrela hartzen dituzun. Krisiak edo egon aldira, jakina baietz eta badaude. Baina beti ere ikasteko, elkarrekin eraikitzeko. Azken finean, Mikelek esan duen bezala, ez dago zuzendaririk. Bidelaguna dago, baina ez dago zuzendaririk, orduan horrek askotan, demokraziak bezala, baditu bere erronkak eta bere zailtasunak, ez, Mikel? Bai, egia da, zailtasunak ere badaude. Eta, karo, adibidez, gu beti esaten dugu, ez, horrelako proiektuetan oso garrantzitsua da prozesua. Prozesua, segurazki emaitza, azkeneko emaitza baino gehiago. Eta prozesu horretan, gauza oso interesgarriak daude, eta taldeak, lehen esan dugun bezala, taldeak eta pertsonak oso desberdinak, eta hori erronka handia da. Eta batzutan ere, adibidez, ordutegiak finkatzeko dena borondatez egiten da, batzutan ere, zaila da jendea, nola esaten da? Hori da, jarraipen bat izatea, eta batzutan horrelako egoerak, gainditu behar dugu, ez? Baina kontutan hartzen gauza horiek, normalean oso hori barruntz begira, kanporuntz begira, instituzional, deialdi handi bat egiten dugu beti, instituzional aldetik ere, baietza egoteko olako kontuetarako, azken finean, nahi badugu gizarte osasuntsuago bat egunetik egunera, hor ere busti egin behar dugu, ez, askotan. Gure kasuan, momentu honetan inoak kriston laguntza... Bai, laguntza, errestasuna... Errestasuna gauza asko eskaintzen ari dizkigu, eta izendatu behar da, gauzak alaxe dira, baina askotan bai topatzen duzu, ez dakit, zailtasunak edo begirada arraroak edo, dibertsitatea dituen kontuak eta bar, hitz egin ahalko genuke gehiago, baina hor utziko dugu momentuz. Izan genituen hemen Miguel eta Inigo musikagunekoak, eta hitz egin genuen beraiekin, orain zuei galdetu nahi dizuet. Sorkuntza prozesua, nola denok ezagutzen dugu edo imaginatu dezakegu zuzendari bat dagoenean edo gidari bat dagoenean sorkuntza prozesua nola izan daitekeen, niri behintzat, komplikatua egiten zait imaginatzea ez demokrazia kulturel hau. Nola funtzionatzen duzu sorkuntza prozesu horretan denok elkarrekin sortzerakoan?
Gure kasuan, Maria eta biok ikasteko bidean gaude, ikasketa prozesuan gaude, hor oso erreferentea den Aurelia Txillemi argentinar dantza komunitarioan amatxoa, daukagu oso gertu, ez, telefonoa altxatuta galdetzeko, ia zagon zen gurekin, eta gauza asko galdetzen dizkiogu horregatik. Ze, dantza mundutik gatoz, Maria oso dantza akademikotik, eta ni kaletatik, kaleko dantzetatik, eta egia da, sorkuntza hitza daukagunen aurrean, eta sorkuntza prozesu bat daukagunen aurrean, badirudi hasieran gero dena baino errasago. Gero hasten zara, eta hori da, demokrazia hori nola kokatu, nola antolatu, nola, ez? Orduan, ikasketa prozesu horretan argi daukaguna da, baldin eta badago elementu garrantzitsu bat da, entzutea. Osea, sorkuntza prozesu batean entzutea oinarrizkoa da. Eta ere, hutsari beldur gehiegirik ez izatea. Osea, zerbait gertatzen ari da, zerbait ez da gertatzen ari, baina hau nahi, ez. Osea, ustutzea nolabait mentalki, gorputzera joatea gure kasuan pila bat, eta uztea gauzak sortzea. Espresarik ez izatea eta entzumena irekia izatea. Gero egia da, formazioak ematen dizu, igual erraztasuna gauzak irakurtzeko. Eta bide laguntasun horretan, laguntzeko, ondoan egoteko, jasotzeko, proposatzeko, ikusi duzun horrekin zerbait planteatzeko, ez? Baina nik esango nuke, bai, hasieran beldurra ematen ni behintzat, niri eta Mariari, beldurra ematen zigun, ze ohitua gaude, koreografia batera, lauki karratu batera, ez? Hau horrela da, denborekin, musika hau, hemen jarriko dugu, hau inkretxendo bat egingo dugu, ez daki zer. Batean hori desagertzen da. Eta agertzen da, esaten nuena, egia, gorputzak, gorputz osoak, gorputz osoek denek dantzatzen dute, kasu honetan, orduan, ustea espazioa eta gero maitemitzen zara, ere. Baina, bai, bitxia da eta kuriosoa da, gu horretan gaude. Osea, espazioa ematen ikasten ere bai, eta entzuten batez ere hitza ematen eta entzuten. Bai, gero, antolatzen gure aldetik ere, baina, bueno, saiatzen. Imaginatzen horrelako prozesu baten ere inoitzetzerala iristen dena jakitera eta beti gomartzerala prest entzuteko, ez da? Bai, osea, nik argi badaukan, zerbait argi badago bada, esaldi famatu hori, ez? Egunetik egunera zerbait gehiago baldin badakit, konsienteago naiz asko dudala ikasteko, ez? Bai, gainera, bueno, pues, taldea azken finean, talde osoa, hor parte hartzen duten pertsona guztiak sortzen ari dira. Orduan, ikasi dezakezuna, bai gidaria, bai parte hartzen duten guztiak, izugarria da, ez? Askoz gehiago, beste arte sorkuntza arrunta batean baino gehiago, ez? Eta, bueno, Ainoak esan duena, entzumen asko, errespetu handia taldean, uste dut hori gehien bat da gidaria lortu behar duena edo bizkat, uste dut oso garrantzitsua dela lehenengo sesioetan sustrai moduan lortzea hori lehen esan duguna, konfidantza, ziurtasun taldea eta entzuten, errespetu handiaz eta denak talde osoa oso erosoa sentitzen. Eta hori lortzen denean, uste dut ja, pixka bat, gero sorkuntza prozesua joaten da nahiko ondo edo nahiko errez. Baina hori bai, gitariaren papera oso garrantzitsua da, eta gure kasuan Maialen Diazekin lan egiten dugu, eta benetan, badarama, 3-4 urte badaramagu lan egiten elkarrekin, eta oso benetan ongi egiten du bere lana, eta benetan sorkuntza prozesu guztiak oso ongi ateratzen ari dira, bai. Bai, sorkuntza lehenagoko espazio hori da garrantzitsuan ikuste. Bai, kasu horretan antzerki, musika edo dantza munduan erraminta garrantzitsuak ematea, hor bai, eta gero ja sorkuntza, osea aurreko hori ondo sustraitua baldin badago,
ondoren sorkuntza, bai, naiz eta beldurrakin, ilusioarekin ere hartzen da eta ikusten duzu nola eraikitzen doan, ez? Polita da. Arte komunitarioak badu komunitatea aldatzeko indarra? Bai. Lehenengo segundutik. Bai. Zergatik hain irmoki? Sentitzen delako. Osea, ez da irakurri, nik ez dut irakurri, sentitu dut, eta Mikelek ere, eta hemen ez dauden kideek ere. Uste dut ere, bueno, norbera gizartea aldatzeko, norbera ere, ez? Norbanakotik hasten gara, nahiz eta gero kolektibo bat garen, ez? Eta bide horretan kontzientzia hori hartu behar dugun, gero eta gehiago bestela, akatuak gaude. Orduan, hor aldaketa gaitasun hori, transformazio gaitasun hori, badauka egia den horretan. Esan nahi dut, guk sinisten badugu gugan, ja bizitza ez da berdin bizitzen, esan nahi dut. Adibidez, banator Kolonbiatik, kriston bidelatza edo Senegal batetik, kriston bidelatza ezatoz nahi duzulako, bazatoz, desesperazio, bueno, nik nire azalean bizi ez dudan, baina, bueno, oso urrutitik imaginatzen aldudan desesperazio batetik, orduan. Bapatean, zure biziero horretan topatzen duzu olako espazio bat, eta, osea, esan dut, bera, zer da hau? Zer egin behar? Dantza egin behar dugula? Baina dantza edo musika edo antzerkia, baina nik, baina ez dakit, baina edo errotxok betidanik herri txiki batekoa, Nafarrokoa den berdin du, baina xaurgarritasun egoera potente batean egonda gehiago sentitzen dela uste dut. Bapatean olako espazio batera heldu, eta ja, lehenengo 2 minututan, osea, aurkezpen rondan, ezberdin sentitzen zara. Zergatik ezberdin, parte sentitzen zarelako. Ja, ez zara pieza solte bat. Ja bazara, pieza solte bat naiz, oso momentu latza bizitzen nahi naiz, edo ez, edo harina, edo dena delakoa, baina ez nago bakarrik. Momentu honetan ez nago bakarrik zerbaiten parte sentitzen naiz, eta hori medizina da, osea, botika potente bat da. Hori gero, ni oso beti hitz egiten dut, oso fantasia horrekin, gero errealitatera eraman behar da, eta lan egin behar da, ez? Baina egi bat da. Osea, aldatzen du, zure burua aldatzen da, zure sentitzea aldatzen da, eta ondokoarena ere bai, eta guk onartekin nahi duguna da, elenko edo arte gerrillera horien taldeak herrira ateratzea eta herriari esatea denok egin aldugu, eta denok parte hartu aldugu olako aldarrian, ez? Gure eskubideak eta gure... Kasu honetan oso parte garrantzitsu bat da hori aldarria. Canciones que viajan conmigo, Maialenek bide laguntzen ari den, ez? Ez dakit nola esan, zehiaz ikusi genuen, eta aurten ere ikusiko dugu, zoragarria da ikustea zer esaten ari diren. Zer aldarri egiten dituzten, nola adierazten duten musika Andrea, musikagunetik gauza bera, eta latidos bauabtantzatik gauza bera, ez? Ni uste dut hori dela, segurazki, helburu nagusiena. Ez azken finean, arte komunitarioen bidez, garbi dago, edo gu horrela uste dugu, eta konbentzituak gaude, gizartea eraldatzen dugula. Ainoak esan ditu adibide batzuk, gure kasuan adibidez lan egiten dugu, helen komentatu dut, gazte etorkinekin, bereziki Marrokos eta Argeliako gazteekin, batzuk edo gehienak, oraindik gazteleraz ez dakite hitz egiten eta euskeraz ez da ere. Eta, bueno, traduktore bat daukagu, Fatima, bera badarama ja urte batzuk hemen Iruñen, eta tradukzioak itzulpenak egiten ditu. Eta beraientzako, pentsa zer den prozesu hau. Orokorrean, Iruñean, beraiek izaten duten Iruñerriko jendearen harremanak
oso gogorrak dira, nahiko gogorrak. Osea, uste dugu Gogorrenak. Euskal Herrian orokorrean, ongi etorria ematen diegula etorkinei, baino orokorrean elkar bizitza hori ni uste dut benetan ez dela gertatzen. Elkar existitzen gara, ez? Orduan horrelako prozesuekin zer egiten ari gara? Bueno, ongi etorria eman, parte hartu nahi duzu hemen, zu izango zara guztiok garen bezala eta entzungo zaitugu. Eta sentituko zara hemen, konfidentzako talde batean. Orduan, beraientzako garbi daukat oso garrantzitsua dela, baina ez hori bakarrik. Eta hemengo gazteentzako parte hartzen duten hemengo gazteak ere egotea prozesu batean pertsona hauekin zenolako esperientzia daukaten pertsona hauekin, orokorrean batzuk edo gehienak baterarekin etorri direnak eta izugarrizko egoera batean daudenak. Eta gero oso polita da, ni batzutan gero Iruñatik joaten naiz eta ikusten ditut elkar geratu direla kontzertu batera joateko edo zerbait edatera, ez? Orduan esan du, hau da helburua lortuta, ez? Eta, bueno, pixkat konkretuki esan dut kulturizen taldean, baino Baobab eta musikagunerekin gertatzen da berdina gertatzen da, ez? Lehengo urtean ikusi genuen musikagune nola lan egiten duten musikarekin, pertsona helduekin eta pertsona gainera kasu batzuetan gaixo dauden pertsonekin. Eta nola sentitzen ziren, ze harro sentitzen ziren eskenatokian musika egiten denon artean, izugarria izan zen. Bai, egunerokotasunean zebrabide baten. Gurutzatzen zaren momentuan, aldez aurretik ezagutzen ez duzun pertsona batekin, eta agian aurreritziekin, gehiago edo gutxikin, distantzia bat sentitzen duzun pertsona batekin. Eta momentu horretan, begietara begiratu al diozun momentu, egun horretan, hor irabazi dugu. Ez dakit ondo azaldu dudan, baina esan nahi dut, eraldatze hori hor dago. Osea, da, fantasia horretatik edo behar humano horretatik egunerokotasunera eraman da, pixka distantziak ez izatea distantziak, dibertsitatea bai, eta horrek daukan aberastasunakin bai, baina Nafarroa kolore askotakoa da aspalditik, eta egoera asko ditu, eta denok gara naparrak, hemen gauden momentutik hasita. Orduan, hau jukatzea aldik eta ozenen, eta praktika, hau entrenatu egin behar da, gu beti esaten dugu entrenamendua behar dela. Dekonstrukzio bidean, batez ere dekonstrukzioan entrenatu behar dugu, eta egunerokotasun egoera errealetan aktibismo hori jarri, ez? Gorputzetik, begiradatik, ezak. Gustora gelduko nintzak hemen galdera gehiago egiten, baina denbora gabe geldituko gara, beraz azkeneko galdera bat botako ditzuet. Zer eramaten du jendeak etxera, baita hierretara juten denak, bai jardunaldietan parte hartzen duenak, baita ere ikusleak, zer eramaten du gero etxera? Beraiek erantzun beharko lukete, baina batzuk partekatu izan dute gurekin, nire kasuan, gehien izendatzen dena da ezberdin sentitzen naiz. Eta askotan ez dakit nola azaldu, esaldia ere bai. Eta ikusten dudana lagunak ere, eramaten dituzte, ez? Bueno, ez da gutxi. Ez da gutxi. Bai. Ni behar bada ere, esango nuke, esperientzia bat dela, ez? Osa, zu adibidez, antzerkira joten zarenean, ikusten duzu antzeslan bat edo zinera, baina kasu hauetan ez da zuk ikusten duzun zerbait, baizik eta benetan esperientzia batean sartzen zara eta emozionalki besteekin lan egiten, orduan hori ez dakit oso potentea da. Mi esker bioi etortzegatik, ez dakit bukatu baino lehen beste zerbait aipatu nahi duzuen. Animatzea beti jendea, informazio asko eman dugu, agian gehiegi, orduan Instagram adibidez izatekotan, hor konart jarriz, hor dago informazio guztia. Zentratuan, nolabait esateko, 3 entitate hauek badugu ere bestalde, baina konart jarriz Instagramen,
edo zein sare sozialetan hor agertzen da, eta hor dago informazio guztia. Idatzi aldigute, galdetu aldigute, oso irekia gaude, buru belarri honetan, gure ametxo honetan, eta egin dezagun denon artean. Eta gehien bat norbait entzuten ari baldin bada edo ikusten eta orain arte inoiz ez du parte hartu horrelako batean, pues animatu begira. 16an, larun bata goizean, adibidez Zibikanen edo ezin badu, pues arratsaldean Ponpelon edo Gunosoa. Etorri ikustera eta probatzera, seguro gustatuko zaiola, seguro. Bai. Ba, mi esker behi etortzegatik, animo aste honekin, imaginatzen dut lanez lepo ibiliko zeratera, baina, bueno, disfrutatu ere, bai. Mil esker eta hurrengo arte. Mil esker Eskerrik asko zuri, Marcos. Eskerrik asko. Behar duzun guztirako aseguru bat dago. Nire auto elektrikorako? Jakina, eta nire bizikletarako, Eta nire patineterako? Eta autonoma banaiz eta bajamoa nago? arazorik gabe. Badago zerbait nire maskotarentzat. Noski? Bidaian goaz. Horretarako ere bai, eta behar duzun guztirako. Guztirako? Benetan? Bai, eta bai. Informazio gehiago aseguruak.laboralkutxa.eusen. Bada beste modu bat. Hau izan da gaurko saioa. Mil esker gurekin egotegatik eta astelen arte. Asteburu nahi izan. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.